Toma. Azken aldian sentitu izan naiz, nahiko lerde eta tuntuna. Neska bat daukat bai bihotzean, dala niretzat bakuna. Horregatikan bidali diot amodiozko ituna. Balorea batu ta idatzi diot, bidali diot gutuna. Gauero nire belan hause dut nik pentsa, euskararen bidea luzea talatza. Bihotzetik ahora egin behar bultza, holan defendatzeko herria eta hizkuntza. Bigarren munduan dugu handia kaltea, mundu honetan lortu nahi bagu bakea. Egin behar duguna da gugandik astea. Bertsoa botatzeko unea ote da, herri mendantza honek atzera aurrera. Guk denok abesteko daukagu aukera, bizitzan behin bakarrik daukagu gainera. Kaletik joan eta entzun dut, denda zabaldu dutela. 10 bat fila eta parkinean 100 leku dituela. Gainera entzun dut 10 langile lan eta lan zituela. Horren txarrena gauzko astean jada kalean gaudela. Gaur egun zaila daukagu hemen bizita ekonomia. Beraien denda haundia eta gurea berriz txikia. Gaurkoan unai heldu egin zaigu gure txetara krisia. Beti lezarrain handiak jandu auzoko arrai maitia. Gure dendaren egiak dira aitona eta amona. Eta ordea denda audoa konkistatzen zona zona. Langileentzat txarra da eta guretzate bat ere zona. Etorri nigaz eta goazen suntxitxera merkadona. Merkatu horretan ziur daudela hainbat txoio eta ganga. Globalizazio handi honetan beste urrats bat izan da. Ta gure auzoa zuntzin aiean lehen pausua eman da. Orain borroka egiteko unai guri heldu zaigu txanda. Klase aurrean improvisatzen badaramat ni
pertsonen aurrean berba, berbak ez dit egiten ez traban. Zuk horrelako ikaskide bat, zorteduna baizu zara. Lasai egonta, papera utzi, profesionalak bai gara. Ez dut prestatu, ez ebez gaurko, uste nun biharko zelan. Baina berdin du, egingo dugu, gu gaurkoan baitzela. Guretzat dugu, klase osoa, ta baita ere arbelan. Improvisatzen, onena gara, bertxolaria garela. Ez lo egitea batik, ninago erreta. Eta beti esnatzen naiz, logurez beteta. Baina ideia bat daukat, ta jarri arreta. Nik erosiko dizut kriston bizikleta. Larai, lararai, lararai, kriston bizikleta. Sarri agertu zara, zu jantzita batan. Asko gustatzen zaizu, ematea latan. Jada irantzer bainoa jarri zazu baita, maitasun keinu bat abadakizu. Akizu talarai, larai, larai, beti esaten duzu, momentua bizi. Baina orain aspertzen, zaitu guzu hasi. Urrengo momentutan, daukazu ikasi. Ta datorren urtean kotxea erosi. Larai, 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 kotxea erosi. Hainbat aldiz faltatu zareten, ez ditut ni gaur aztuak. Gaurko ez du nahi zanpatuak. Baina etxetik entzuten dira hainbat oiu altu altuak. Gaurkoan ere faltatu zaizkit zuen animo musuak.